Hau da, granulatuak produktuak betetzeko eta josteko lerroa. Materiala falta denean elikatze automatikoak kontrolatzeko sistema, eta ontzi motako mekanismo altxatzailea automatikoki elikatzen, pixatzen eta betetzen da. Mota guztietako granulu eta material solidoetarako egokia. Ezin juntzeko makina lau juntagailu aldi berean burutzen dira zigilatze errendimendu handia bermatzeko. Ekoizpenaren eraginkortasuna hobetzen du eta lan kostuak aurrezten ditu.